de Yucaté. Hori da. Zero penalti kasa nago itzili. Nire sentimendu eta beldurra gaude berta eskutatu. Osondo, primeran. A ver, Izar Euria taldea. Bueno, hemen Gasteizen Euria ia egunero dokagu, baina Izarrena ja beste gauza bat da, eh? Ta ze abestia ikasteko ze latza egin zaizue edo erraz? Ez, erraz. Erraza, ta ze asko entzegatu duzue edo nahikoa? Nahikoa, ez dakit. Baina, eta non entzegatu zue? Ikastolan. Ikastolan, baina non, patioan, areto batean, non? Aretoan. Eta laguntzarekin edo zuek bakarrik zuen airera? Laguntzarekin. Noren laguntza? Ama. Ama. Aman laguntza? Bai. Bueno, ba, oso ondo. Takepan laguntza ere, irakaslean laguntza ere? Bueno, ba, edertko, ez da? Bai, hoxe! Txalo, bero bat irukote honi, primeran egin dutelako hauek ere!